Nola jatxi YouTubetik bideo bat, gehigarririk erabili gabe. Demagun bideo hau jatxi nahi dugula. Eta ez dugu gehigarririk erabili nahi. Bueno, horretarako, helbidera jo, hau ezabatu, puntuta guzti, eta SS idatziko dugu. Enter sakatu, eta horri alde berri bat zabalduko zaigu. Bizka bat itxin barko dugu, eta orain bideo horren inguruko informazioa agertuko zaigu. Ados, hemen izenburua, iraupena eta bar. Eta bideoa jaisteko aukera hemen izango dugu. Bai flashen edo hemen pelauen. Eta nahi izan ezkero soilik audioa. Hauek mobilean entzuteko formatuak dira, baita ere soinua dute soilik. Kasu honetan bideoa jatxiko dut. MP hori eman. Eta zuzenean, galdetuko dit. Iriki edo gorde. Gorde sakatu. Eta ados. Eta deskargetan agertuko zaigu jatxitako bideoa.